Lagunak, zer modu zaudete? Badakizu ezer? Gure izeko Margaritaren urte betetzea da. Eta zuekin batera ospatu nahi genuen Bastidan, Euskal Eskola Publikoaren jaian. Azkenean ezin izango gara elkartu, baina ez da ezer gertatzen. Hurrengoa pentsatu du. Pauso erraz batzuk erakutsiko dizkizuegu, denok elkarrekin gure etxeetatik izeko zoriondu ahal izateko. Ziur pospozik jarriko dela. Prest zaudete lagunak! Gora Euskal Eskola Publikoa, hazitik gora! Gogoratu koreografiak pauso erraz eta zailagoak izan lituztela. Beraz, aprobetxatu bideo bat ikusten ari garela, bakoitzak bere ritmoan hartzeko. Behar beste aldiz bota dezakezue bideoa atzera berriro nirekin praktikatzeko. Eta bestela, pause botoia sakatu dezakezue, zuek behin eta berriro praktikatzeko etxean. Horrela amaieran elkarrekin dantzatu ahal izango dugu. Animo, goazen ba astera! Nik koreografia honetan boa bat erabiliko dut. Lumazko boa bat. Baina etxean ez baduzue boarik lasai. Zapi batekin ere egin dezakegu. Horrez gain, etxean kaparik baduzue, kapa hartu, hori ere erabiliko dugulako. Nik ez dut kaparik, orduan besoak erabiliko ditut. Baina kapa baduzue, punta bat eta bestea hartu, eta horrela dantzatuko dugu. Gure familiek hainbeste ezagutzen duten ABBA taldearen dantzekin hasiko gara. Hasieran, besoak astinduko ditugu bakarrik, musikarekin ikusiko duzue gero. Beraz, lehenengo pausu pizkatzaileagoarekin hasiko gara. Goazen ba! Hankak eta besoak banatuta ikasiko ditugu. Hankekin horrela egingo dugu. Ireki eta itxi. Atzera eta itxi. Beste aldera. Itxi, aurrera eta itxi. Eta horrela jarraituko dugu. Aurrera. Buelta. Pauso. Belauna. Atzera. Albora. Aurrera. Belauna. Azkenekoa. Gurutzatu. Ireki eta buelta. Orain besoekin goaz. Bat. Bi. Besoak itxi eta gora. Buelta. Buelta. Aurrera. Eta ez dago beso gehiagorik. Hankak egingo ditugu hemen. Eta buelta hartuko dugu. Orain musikarekin frogatuko dugu lehenengo zati hau. Ikusiko duzue hasieran eta amaieran zatitxo berriak daudela. Baina horiek musikarekin ikustearekin ikasiko dituzue. Animo! If you change your mind, I'm the first in line. Honey, I'm still free. Take a chance on me. If you need me, let me know. Gonna be around. Prestaldera! No place to go when you're feeling down. ¡Te prestatu! Buelta. Eta besoak prestatu. Eskuak astindu! Hori da, eta hor, kapak jantziko ditugu baldin baditugu, bestela gogoratu ez dela zer gertatzen. Gure besoak erabiliko ditugu. Goazen bigarren zatiarekin! Kapak jantzten ditugunean, horrela jarraituko dugu besoekin. Gora, bera. Buelta argia gora eta mantendu. Eta orain bi buelta emango ditugu. Bat osori, eta beste batean, buelta eta erdi aurrez aurre geratu arte. Horrela jarraitzeko. Bat, atzera. Bi, bat, bi, iru. Bat, atzera, bi, eta bizkarrez amaitu. Horrela jarraituko dugu. Albo batera, bizkarrez. Beste aldera. Eta orain, bat aurrera, bueltatu, makurtu aurrera, bueltatu, begiratu, begiratu, buelta, osoa, begiratu, begiratu, eta pirueta txiki bat. Eta amaitzeko, hemen behan amaitu dugu eta hurrengo egingo dugu. Hegoak izango bagenitu bezala, bat, bi, gora motel, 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 eta bera berriro. Musikarekin frogatuko dugu. Kapak jantzi, eta besoekin. Gora, bera, buelta. Buelta osoa, bat eta erdi. Eskuak.
beste aldera. Bizkarrez. Eta makurtu. Begiratu. Buelta. Pirueta. Bera eta egoak. Hori da, hurrengoarekin goaz! Hurrengo dantzarako gure boak hartuko ditugu. Orduan, dantzaren hasieran horrela egingo dugu. 1, 2, 3, 4. Buelta. Eta beste aldera. Bi aldeak hartu eta buelta osoa. Gora. Buelta osoa. Eta lepora. Erraz-erraza da hau. Gogoratu zuen boak prest izan beharko dituzu. Eta abesti aldatzen denean, haien bilagoaz. Boekin jolastu dezakegu hasieran nahi beste. Hori da, eta letrazten dean horro bagoaz. Buelta! Bi eskuekin. Lepora! Hori da! Hurrengo dantza boekin lepoan egingo dugu. Gogoratu zapi batekin ere egin dezakezuela. Horrela hasiko gara. Mamma mia! Zorbaldak astindu. 1, 2, gora! Eta berdina beste aldera. Pa! Zorbaldak astindu. 1, 2, gora! Hurrengo erraza da. 1, 2, 3, 4. 1, 2, eta egoekin bezala. Hurrengo pausoan pizkarrez joango gara. 1, 2, eskuak zorbaldetan, zorbaldak astindu, eta berriro 1, 2, gora! Horrela amaituko dugu zati hau, frogatuko dugu musikarekin. Bagoaz! Astindu! Besoak! Beste aldera! Alboetara! Egoak! Beste aldera! Aurrera berriro! Gora! Hori da! Hurrengoan, musikaren hasieran nahi bezala dantzatuko dugu. Eta kolpe batean egingo dugu. Mamain! Pum, pum! Hori bai. Eta 4, 1, 2, 3, 4. Berdina beste aldera. Oh yeah! Pum, pum! 1, 2, 3, 4. Eta gero, desfile txiki bat egingo dugu gure etxeetan. Boekin nahi bezala, agurtu eta atzera. 4 pausotan indarrez etortzeko. 1, 2, 3, 4. Hurrengo zatia ere azalduko dizuet eta gero elkarrekin egingo dugu dena, bai? Orduan, 4. pauso indartza egin dugu eta jarraian hau egingo dugu. Askatu! 2, 3, 4. Albo batera. Bestera. Itxi, bestera. Itxi, bestera. Ikusten duzuen moduan, albo batera joaten gara eta oin horrekin orpoa jartzen dugu lurrean. Bai, orduan horrela izango da. 1, 2, 3, 4 eta 4 salto. 2, 3, 4. Hau 4 bider errepikatuko dugu, amaieran. Salto batekin amaitu eta agurtzeko! Horrela amaituko da gure dantza! Eskuak! Beste aldera! Eta paseito gure etxetik! Prestatu 4 pauso indartza emateko! Salto! Alboetara!
Berriro! Hori da! Eta azkena! Geldi! Agurtu! Ari! If you change your mind, I'm the first in line. Honey, I'm still free. Take a chance on me. If you need me, let me know. Gonna be around. If you got no place to go when you're feeling down. If you're all alone, with a pretty but somehow, honey, I'm still free. Take a chance on me. Gonna do my very best, and there ain't no lie. If you put me through the test, let me try. Shining like the sun, smiling, having fun, feeling like a number one. Tonight the super trooper beams are gonna blind me, but I won't feel blue like I always do. 'Cause somewhere in the crowd, Mamma mia, here I go again, my, how can I resist ya? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed ya. Yes, I've been broken hearted, since the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma mia, now I really know, my, I should not have let you go. Bueno, lagunak, urrengo dantzarako erratza eta zapi luzea behar izango ditugu. Prest zaudete? Guazen ba koreografia ikastera! Oraingoan mundu osoan famatua den Queen taldearen dantzak egingo ditugu. Guazen ba, erritmo hau denok ezagutzen dugu. Tun tun pa, tun tun pa, tun tun pa. Bai, hau 8 biderrez egingo dugu eta gero erritmo horrekin jarraituko dugu, bai? Eta horrela egingo dugu. 1, 2, 3, behan geratu, 1, 2, 3. Beste aldera, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, oinak, 1, 2, 3, txalo, 1,
bi, hiru, atzera, bat, bi, hiru. Eta hemendik. We will, salto handia, rock you! Tum, tum, ba, zorbaldak, bat, bi, hiru. Buelta bat, bi, hiru, bat, bi, hiru. Besoak albo batera. We will, buelta bat, bi, hiru. Eta hemen beruntza egingo dugu. Rock you! Eta bezorra aldoiak! Frogatuko dugu musikarekin nola geratzen den. Hori da, 8 aldiz. Besoekin. Bat, bi, hiru, geldi. Bat, hiru, geldi. Bat, oina. Bat, bi, hiru, txalo. Atzera. Gora. Gora. Salto. Zorbalda. Vuelta. Hori da, besoak. Vuelta. Aztindu. Bezorra aldoiak. Eta erratzaren bila joango gara. Hurrengo zatian, erratza erabiliko dugu, gitarra moduan noski guazen orduan. Gitarra hartuko dugu, eta musika sartzen dena egingo dugu. Bat handia, bi handia, eta orain ja, bat, bi, hiru. Bera, eta pauso bakarrarekin bera, gora, bera, gora, bera, gora, bera, gora. 8 aldiz, bai orduan. Bat, bi, hiru. Eta bi saltorekin buelta. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Lau, eta haundi, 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 eta bera! Erratzaren bila goa. Hori da, bagoaz. Bera eta gora. Bat, bi, hiru, buelta. Eta lau beso haundi. Eta hemendik altzatuko gara beste abesti berri batekin. I want to break free. Free horretan altzatuko gara eta pizkat abestuko dugu. I want to break free. Eta erratzarekin hasiko gara. Bat, bi, beste aldera. Bat, bi, buelta, gora, bera, erratza, eta oina. Eta berriro. Bat, bi, oraingoan atzeraka. Bat, bi, erratzari ostikoa, gora, bera, eta buelta bat erratzaren inguruan. Gogoratu, pizkat zaila egiten bazaizue, pausa sakatu eta etzera eman aldiozuela bideoari berriro ikusteko. I want to break free. I want to break free. Eta bagoaz erratzarekin. I want to break Bi, free from your life. beste aldera, buelta, gora, pa, oina, hori da, orain atzeraka, ostikoa, buelta, eta bera eta gora hurrengo kantara pasatzen. Hurrengo kantan, horrela hasiko gara, eta egingo dugu buelta eta gora, bai. Bat, bi, gora, bera, beste aldera, bat, bi, gora, bera, bat, bi, gora, bera, eta laugarrenean buelta egingo dugu, baina zorbaldak, bat, bi, hiru. Eta bagoaz, aurrera, bat, bi, hiru, aurrera, bat, bi, hiru eta adi orain. Pauso bat aurrera, erratza buru atzean, buelta, bat, bi, erratza bera, oinak itzi, eta wow! Gora, hori da! Eta bengoan zorbaldak, bat, bi, hiru. Bagoaz, aurrera! Bat, bi, erratza, wow! Eta erratzekin gora, hurrengora goaz, eta orain kolpe bat erratzarekin. Eta botako dugu hurrengo dantza egiteko!
Urrengo zatia bizkarrez hasiko dugu bai, erratza utzi eta bizkarrez prestatuko gara. Don't stop me, prestatu, eta bagoaz. Bat bi iru, buelta, besoak, beste aldera, bat bi iru, buelta, besoak. Hiru sorbaldekin jarraitu, burua, eta orain atzerak egingo dugu. Bat bi iru, buelta, salto batanka batekin gora, eta pa! Musikarekin frogatuko dugu. Bizkarrez prestatu. Hori da. Buelta, beste aldera. Zorbaldak, burua eta lau bide. Buelta, salto. Olain. Buelta, hori da. Eta hemendik. Wow, berriro. Eta prestatu. Bat, bi, iru, lau. Gainetik. Bat, bi, mambo. Bat, bi, iru, mambo. Bat, bi, iru, pirueta. Beso erraldoiak, zorbaldak aurrera. Atzera, aurrera, atzera. Eta dantzanekin amaitzeko. Pa, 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 pa. Eta aurrez aurrez seinalatu. Egingo dugu musikarekin froga. Onda bat, bi, buelta, besoak zorbaldak. Hankak, seinalatu. Urrengo koreografia zatia ezagun egingo zaizu aurreko dantzatik. Beraz guazen, begiratu. Eskuak zorbaldetan gora, buelta, eskuak gora, eta orain ireki, eta berriro gora, eta berdina beste aldera. Begiratu, eskuak zorbaldetan gora, buelta, eskuak ireki, eta besoak berriro. Eta berriro goaz. Don't stop me now. Beste aldera. Don't stop me now. Eta orain buelta hundi bat emango dugu, gure zapi luzeak hartzeko. Bagoaz! Buelta. Besoak ireki. Beste aldera. Buelta. Begiratu. Beste aldera. Eta buelta zapia hartzera. Zapiaren zatia egingo dugu koreografia honekin osorik amaitzeko. Atzetik atera, itxaron, atzera bueltatu, itxaron, eta orain buelta, gora, bera, aurrera, atzera, aurrera, atzera, albo batera, bestera, batera, bestera, eta orain buruaren gainetik buelta, gora, bera, eta orain buruaren gainetik buelta, gora eta bera, buruaren gainetik buelta, gora eta bera eta errepikatu, aurrera, atzera, aurrera, atzera, albo batera eta bestera, eta buelta batekin amaituko dugu zapiak botarte! Atzera, gora bila, gora bera, aurrera eta atzera, albo batera eta bestera, buelta, gora, hori da, eta buelta, zapia botatzeko, apa zuek! Make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place. Singing, we will rock you. Sing it. We will rock you. Everybody, we will rock you.
having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. I'm having a good time. Don't stop me now. Yes, I'm having a good time. I don't wanna stop at all. Mila esker gurekin izeko Margaritaren urtebetetze ospatzeagatik. Zoragarriak zarete, gora Euskal Eskola Publikoaren jaia, gora Bastida, gora zuek eta gora Kasete!